Kutsatzen dira gaitzak, minak eta birusak, baina kutsatzen dira pozak, elkartasuna, lankidetza eta zaintza ere. Minean herri izan gara. Balkoiak eta leihoak plaza bihurtu ditugu. Birusari komunitate izurriz erantzun diogu. Aurrei eta zaharrei, hango eta hemengo herrikidei nor izateko aukera eman diegu. Trazatu dugu izan nahi dugunaren bidea, ez baita atzokoa herri honen nortasun kolektiboa. Naizenaren eta garenaren arteko zubi ikusezina zeharkatu dugu elkar zaintzeko, elikatzeko. Maskarak jantzi behar izan ditugu, baina gure aurpegia erakutsi dugu. Distantzia luzeetan, ausentzietan, hitz berrietan nabigatzen ikasi dugu. Anabasaren erdian galdera berriak egin ditugu. Gure herriko kaleek zeharkatu gaituzte gu, nahita itxi ditugu begiak deserosotasunarekin esperimentatzeko. Aurrek ireki ditzagun esan diguten arte. Urruntzeak gerturatu gaitu, ustasunak bete, minak herri gisa hazi, herri birus ederrago egin.